proposamen estetikoa oso erakargarria dela, modernoa, baina baita ere nolabait egokituta inguru honetara. Azpimarratzea bulegoa egongo dela azken batean turismo, Getxoko turismoaren epizentroan, nik esango nuke. Eta bestaldetik esatea, ba, inbertsioa potente izango dela, 550.000 eurotakoa, integrala izango da, ze ez bakarrik rehabilitatu ingo dugu edo jarriko dugu martxan turismo bulegoa, baizik eta berriztu ingo ditugu ere sokorristentzako zerbitzuak, babes zibiletzako zerbitzuak, aldaketak iteko garbiketan eta bar, eta berriztu ingo dugu ere aparkalekua, beraz, nolabait ekintza integrala izango da, ezta?